eta baiezkoa eman genion, eta ez zaigu beti horrexe egin, nik ikasle aldetik hitz egiten dut, ez zaigu horrexe egin sormen hori adieraztea, pentsatzea, eta kanporatzea, eta hori zata gure alegin tikia. Alegin honetan, ikusten duzu emaitzak, emaitza batzutan izan dira zerbait jorbearen onartuta, beste batzutan erabat sortuta, baina beti gure ikuspegi pertsonala emanaz. Hori dela eta introspekzioa esan jarri zaio izenburu erakusketa honi, eta gu behintzat gustora gelditu geha. Ni aurkeztuko naiz, zinegotzi bezala berria, kulturakoa, eta bakarkan esatea disfrutatzeko egin duten lanangatikan, ikusiet eta ikutu zen lana oso dela, eta beste gabe zorionak beraiei. Sormen handia